Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Endesa Liga da hau. Endesa Liga 32. jardunaldia du. Zer esan nahi du horrek? 3 besterik ez direla falta liga regularra bukatzeko eta beraz partidu guztiak dira garrantzitsuak orain. Batzuk goikaldean, beste batzuk behekaldean. Sito Alonsok ere badaki hori. Noski, Barcelona eta Bilbao Basketen arteko, Dominion Bilbao Basketen arteko partidu eskainiko dizuegu, zuzenean orain, Palau Blaugranatik, Todorovic etxera edo azken 2 urteetan bere etxea izan denera itzuli da. Eta hor datua, Fuenlabrada eta Juventud jokatzen ari dira, eta oraingoz oso berdinduta doa norgehiagoka 34. minutuan, 62 eta 61. Baskoniak bihar jokatuko du, Estudiantesen kontra, Madrilen, eta GBCek berriz Murtzian. 10 garaipen GBCek, beraz, Fuenlabrada galtzea komeni, baina Juventute galtzea ere ona izango litzake Bilbao Basket eta Baskoniarentzat. Josan Aldalur, Arratsaldeon. Arratsaldeon, hasieran gure, eta ikusten zule guztiak. Bigarren postuarekin amets egingo du orain, Bartzelonak, Unikajak utxe egin duelako azken partiduetan, eta laugarrenari eutsi nahi dio Bilbao Basketek. Ze itxura partiduak? Bueno, aldez aurretik badirudi, ez? Partida interes handikoa dela, ez? Eta aldez aurretik badirudi garrantzia handia daukatela bi taldearentzat. Aipatu duzu, Barcelonako indikan matematikoki aukera baituela, ez? Bigarren posturi sailkapenan lortzeko, nahiko zaila iruditzen zait, hortarako 3 partidak irabazi behar ditu. Eta hoa indikan, Malagan jokatu berdu, Unikajaren aurka. Eta gero azken jardunaldian Bilbao Basketek, ez? Dominion Bilbao Basketek jokatuko du Malagan. Orduan, aurkari zuzenak dira, 3 jardunaldi hauetan, eta badirudi nahiko zaila egingo zaiola, ez? Barcelonari bigarren posizio hori, baina hortan saiatuko dira, eta beste aldean ikusten dugu Dominion Bilbao Basket nahiko lasai, irabazi ondoren etxean Juventuti, eta horrek ere eman zion, ez? Lasaitasun puntu bat. Besteak beste, playoffetarako sailkatzea matematikoki ja, laugarren postuan orain, baina jakin badakite aurten berriro ere, eta 3 jardunaldi faltan gainera, playoffetan jokatuko dutela. Sito Alonso gehiago nahi du, eta esan du, kontuz playoffetan Dominion Bilbao Basketekin. Apurba bera egin du, gogoan izango duzuela partidu jarraian galdu zituela Bilbao Basketek, baina gero Juventuti irabazi, beraz badirudi apurba bera egin duela, eta orain berriro playoffetarako gora egin nahiko luke Sito Alonsoren taldeak. Bai, espero dezagun, ez, hori gertatzea. Badirudi zailtasun batzuk izan dituela, ez, fisiko aldetikan justu xamari izten ari da, lesioak direla eta bar horrek ez du, ez, aukera honik ematen ritmoa mantentzeko, saioetan eta bar, eta badirudi pixkanaka bere onera etorriko dela, ez, playoffari begira. Espero dezagun gaur partia on bat egitera, ez, presio gutxirekin joaten da, momentu enten Palaura, eta presioa nik uste beste aldean dagoela, ez, nahi bali badute lortu bigarren posizioari. Bai, noski, kanpoan daude Euroligatik, ikusi genuen, Olimpiakosen kontra nola egin zuten kale, Kopa ere galdu egin zuten, Superkopa ere bai, beraz liga irabaztea baino ez zaio gelditzen Xabi Pascualen taldeari. Bai, eta 3. posizio hontan gelditu ezkero, finalerdietan normalean Real Madrid izango dute, ez, aurkaria. Hala ere, hori da, asko korritzea da, oraindikan, baina espero ezagun, ez? Oraindikan denboraldion bat ikustea, baina guri gehiago interesatzen zaigu, ez? Dominio Bilbao Basketen egoera. Kolom, ikusi dugu, antolatzaile moru da, Dejan Todorovic eta Marko Todorovic eta Mumbrú eta Herbel. Beraz, badakizue, bertan soleoan edo gemeloetan, bikietan min hartuta egon dela astean zehar apenas entrenatu duen, horregatik behar bada Dejan Todorovic aserako bostekoan, eta Marko Todorovic berriz, azze denboraldia egiten ari den, baina gogoan izan, Barcelonak utzitako jokalaria dela. Bai, txalo batzuk jaso ditu aurkezpenean, eta nik uste zaleek ere asko maitatzen duela, ez, jokalaria. Hasi da, partidua, hasi da. Falta. Todorovicen falta, edo Herbelena, o ze peritatu dute hor, borroka hortan? Bai, izatekotan Todorovicena izango da. Baloia Huertasek erasoan jokatuko du.
Huertas eta Abrines, Thomas, Mumbruen kontra dago Thomas, buruz burukoa, lehenengoan ez. Errebotea, Todorovicek berak jaso, eta Kolomi eman. Kolomek sekulako partidu egin zuen Bilbon, Barsaren kontra. Orduan gogoan izan, Miribilan, irabazi egin ziola Bartzelonari Sito Alonsoren taldeak. Dejan Todorovic, labandu eginda, eta urratsak egin ditu. Jokaldi eginda barkamena eskatu, ezta? Lehenengo egin duen jokaldi horretan, hartu duen aukera horretan, ez zuen egingo seguruenik Sitok eskatutakoa, eta bada ezpadan barkamena eskatu du. Huertas eta Thomas, Huertas berriro ere, Kolom dauka gainean. 4 segundu. Bazterrean, txokoan egindako jaurtiketa garbi eta bete-betean Abrinesek. Herbel eta Coulomb. Mugan egin du, lehenengo jokaldia erasoan Bartzelonak, baina ondo egindakoa. Nakbarren kontra dago orain Herbel, Nakbarren personala da hori. Falta lehoa, Azebi personal, ez da? Bai, boterik gabe gelditu da hor, eta hemen ikusiko dugu lehenengoa, ez hor... Besoa jarri dio Marko Todorovicek hor Tomici, ez dio utzi, ez jauzi egiten, eta epailea oso zorrotz ibili da. Eta hor errepikapena ikusi dugu, lehenengo hasierako salto jauzi horretan, ez da? Pertsonala, Marko Todorovici pentsa lehenengoan nola egin duen, segundua baino lehen. Coulomb, bikoa da, ez. Errebotea Blaugrana, Abrinesek eta Huertasek orain azkar jokatu nahi du. 5-5 kontra. Nakbar eta Abrines, berriz ere Huertas. Orain ez du jaurti nahi, Abrinesek ez irukorik behintzat. Tomic eta Todorovic elkarren kontra, bueltardia, wow! Zer egin du hor Tomicek. Dotorea, ze ondo mugitu du, keinua egin. Ez hautzen du, ez, Marko Todorovic eta ondo defenditzen du. Baina Todorovicek Tomic ere bai? Bai, baina hor lurretikan, ez, defenditzen du askotan Marko Todorovicek eta hor ondo mugitu ditu oinak ante Tomicek. Barrutik, moztu du hor Coulombek eta Huertasek pertsonala. Ez dago saskiratze errazik. Pasea ona zen, baina katiatu egin du hor. Huertasek besotik, ukondotik, Coulomb. Sekulako partidua egin zuen Miribilan, Coulombek orduan, 15. jardunaldia zen, orduan MVP-a. Jardunaldiko jokalaririk onena izan zen. Coulomb. Gaur lehenengo jaurtiketa behintzat, kale. Bigarrena bai, hauxe da lehenengo puntua, Dominion Bilbao Basketek sartu duen aurrenengo puntua. Abrinesek berriro irukoa, hau ez, errebotea Navarrok, barkatu, Herbelek, Navarro gogoan neukan, ze Abrinesek egin duen sistema edo jokaldi hori askotan Navarroentzat izaten da, ez da? Irten eta irukoa jaurtitzeko. Bai, normalean bai, eta albiste hona da, ez, Navarro ere prest dago jokatzeko, azkeneko 4 partidak ez ditu jokatu, eta badirudi pixkanaka ari dela, berriz ere. Ara, Coulomb orain, bera bakarri nola sartu den barruraino, 3. puntua, 3 berak, antolatzaileak egin ditu orain arte. Abrines. Dejan dauka gainean, beraz, horixe da Sito Alonsok, Dejan Todorovic gazteari ipini dion arduretariko bagaur. Berriro, Todorovic eta Tomic, ikutu egin du Todorovicek, atera egin du baloia, 5-3, partida berdintzeko erasoa du orain. Ona, asistentzia, aparta. Coulombek, Marko Todorovici 5-5. Bai, asko flotatu dio hor Tomicek eta aukera izan du, ez? Barrukaldea egiteko mugimendua Kino Kolonek eta hor Marcelinho Huertasen defensa oso biguna izan da, ez? Eta zer esanik ez Tomicena. Oain alderantziz gertatu da, ez? Ordainak izan dira hor Kolon asarre bere buruarekin Marcelinho Huertasek oso errez gainditu delako bere defensa. Kristalean jota, barrura, 7-5. Mumbrú, atzean gelitu zalego baloia, beraz ez doa Thomasen kontra. Hurbiltzen, Bizkarrez, buelta erdia,
Ona. Zenbat bider egiten duen Alex Mumbruk, baina zenbat bider ondo ere bai. Bai, eta nik uste dut Xabi Pascualek Thomas jarri duela, ez? Mumbru defenditzeko, eta Thomasek ere badaki jakitun da, ez? Nola jokatzen duen beko zutoinean, baino irintzi egin du, ez? Amua oso ondo jokatu du, keinu batekin, gero urratxiki bat eman, eta gainditu, ez? Bere defentsa. Eta hori da lehen Tomicek Marko Todorovici egin diona. Thomas Mumbruren kontra. Gakoa, bigei bateko izango da, ez? Urratxak egin ditu, bai. Ea hemen. Bai, tak. Bai, buelta erdi hortan nahastu eginda eta bi oinak mugitu ditu. Oso ondo hor Mumbru, defensan. Zaize bain gainaz, jakitun gainaz zer egin behartun Thomasek. Kolom, ea ba, aurretik ipintzeko modua dauka orain. Bilbao Basketek, Palaun, Erbel. Irekita dago Mumbru. Ez, Deianek bakarrik joan nahi zuen, eta ez diote faltarik eman. Ba, bigarrena du horrela, Bai, orain arte erasoan ezer gutxi, defensako lanerako, pentsatzen dut atera duela, ez? Sito Alonsok, jakitun gaineaz ze jaurtiketa daukan Abrinesek. Bai, eta bertantz ez baldin badago ondo fizikoki, ez da? Bai. Beti esaten du Sito Alonsok, kantxan daudenek, ulertu behar dutela unetik ehun eman beharra dagoela. Ez dagoela hor gordetzerik. Gorde behar baldin bada, kantxatik kanpo egin behar dela. Jokatu gabe alegia. Huertas orain kontrarasoa bizkor jokatu nahirik. Abrines iruko egiteko, bai. Zer den kontraraso bizkor eta egoki bat. Lehenengo, defentsan ondo, eta gero gainera, 3 puntukoa. Eta nolako eskumuturra daukan Abrinesek, ez? Gaztea bakarrik ikusten duen momentuan bere burua normalean ez du. Utz egiten. Huertas, wow. Igaina, Eta utxartea eskatu beharko du. Sito Alonsok, eta ez dakipanik Todorovicek Deianek jarraituko duen. Bartzelonak 14, 7 Bilbao Basketek. 7 eta utzeko partziala sartu dio Bartzelonak Bilbao Basketi. Eta Abrinesek 3ko 2 egin ditu orain arte, eta bertan skantxara bai. Ez da oso azkarra izan behar, ez da. Deian ipini du lehenengo minutuetan Deian Todorovic defentsarako lanean, baina defentsan eta erasoan batez. Bai, aspalditik galduta dauka, ez? Bere lekua Deian Todorovicek, nik uste zigorra jaso ondoren ez duela, ez? Bere momenturiko berena lortu berriz ere, zaitasuna ditu, ezin du erritmoa mantendu. Erasoan ezer gutxi, defensan ere zaitasunak izan ditu denboraldia hasieratikan, eta badirudi, ez? Sito Alonsok ez dula izan, ez? Zalantza gehiagirik ikusita ze gaizki jokatu duen. Mumbruk hor, pasea, Marko Todorovici eman aizion, ez dira ondo konpondu. Ez dute elkarru lertu, eta gero falta egin behar izan. Bezonia. Eta orain antolatzailea Raul López da. Beraz, Raul López eta bertantz berriak. Partidu aseran ez zeuden orain bai. Tomic. Behekaldean zur ibili da hor. Raul López, pentsa, izan ditu momentu txarrak denboraldi honetan, fizikoki batez ere esango nukenik, baina lehengoan Joventuten kontra sekulako partidu egin zuen, eta orain ere ez, bertan zena 3ko ez da sartu. Eta orain lehenengo jokaldian ondo behintzat. Tomas. Bai. Berriro, zalantzak sortu dizkio Tomasi esango nukenik horre Raulek defentsa horrekin. Neiko zuzen defenditu du, ez? Bazirudien bere defensa gainditzeko kapaz izango zela, hor Tomas, baino neiko txukun defenditu du Raul López, bai. Ondoko marrati joan da. Mumbru ez zuen behar bada alakorik espero Abrinesek eta falta egin dio 2 batekoa beraz. Nik uste asko eman diola, ez? Hai. Atea zabaldu dio, ia. Bai, ondoko marra ezin zaio eman, ez? Hainbeste Mumbruri. Ez gainera hainbesteko angeluarekin. Bai, horrek islatzen du, ez? Laguntzak ere oso urruti zeuden, eta hor Mumbruk irakurketa azkarra egin du, eta hor neiko ondo mugitzen da. Eta zoi bakarrik, gehigarri ere atera egin dio. Eta sartu ere bai. 14 eta 10. 3ko jokaldia beraz orain. Satoranski eta Dolman dira. Bostekoan, Barsaren bostekoan. Tomas eta Satoranski.
Berriro, kateatuta gelditu da bertan. Eta berriro Abrinesek lehengo lekutik irukoa. Bai, eta mugimendu hori oso zaila da defenditzea, ez? Gain gainean baldin bazaude, ezin dezu gainditu, ez? Zeharkako bloke hori eta tarte txiki bat utziezkeo, erasotzaileak ere irakurketa egiten du eta mugimendua halakoa egiten du, ez? Irabazteko zentimetro bat. Ei, zer den, Raúl López ikusi du, keinuarekin, bestaldera zijoazela hemen. Hor, keinua eta Dolman alde batera, Satoranski erean gelditu da, eta baniek barruraino. Bai, dotorea mugimendua, hor, Satoranski ere oso jokalari altua da. Agian aldaketa hortan Thomasekin gelditu da, eta hor bai ikusi duela beak, ez? Bikekoak ikusi du aukera bazeukala gainditzeko Thomasen defensa bigun hori. Oleson irukoa da. Lehengoa irten, jaurti eta sartu. Eta Herbel gainean zeukan, puntatzera joan da. Beti prest. Bai. Oleson. Jokalari segurua. Finkoa oso, bere jokoan. Williams orain. Tomicen kontra. Irukoa du Mumbruk. Baita hau ere. Horba. Mumbruk sartu egindu 6-75 kanpokaldetik. 15. puntua Dominion Bilbao Basketek. Bai, Abrinesek ere horrela jakingo du, ez? Gehiago defenditu beharko du hor goikaldean. Mumbruren mugimendua bikaina izan da, berandu xamar irten da. Urruti ere gelditure bai. Bakarrik bai. Bai, erreakzioa oso motela izan da. Eta aukera eman dio, Mumbruri ikusteko saskia oso horrez gaina. Abrinesekin dago orain. Dolman, honek ere bai. Danak horti daude, Horti leku beretik ari dira, jaurtitzen. Bai Abrines, bai Dolman, bai Oleson. Raúl, horrez dago zer eginik, irten egin beharko du. Satoranski atzeti dauka. Herbel, irukoa izango da. Hau ez, errebotea Herbelek. Bai, hartu, ezin. Ikutu bai Williamsek, baina Herbel hor estu zegoen. Bestela bazirudien denbora bazeukala, ez beste zerbait egiteko. Behin errebotea hartuta gero. Bai, hala ere nahiko gertu zegoen hor Tomic eta 2 metro eta 17 zentimetrokin oztopatu egin dio jaurtiketa. 10-era, Barcelona 10 puntu goitik ipini da. Bai. 25 eta 15. Konzentrazioa handia behar da, ez partida guztian zehar Barcelonaren aurka jokatzeko, ez? Asko behartzen ditu defensa guztiak. Ona pasea, hori. Ona pasea eta ona amaiera ere. Williamsek. Atavius Williams. Iruko jaurtiketetan 6-5 sartu ditu laurden honetan orain arte. Barcelonak beste bat ere bai, eta baita hau ere Satoranskik. Ez dago bataz besteko honi jarraitzeri. Bestela, adios, partidua agur, esan nahi dut, partidua hor daukate. Bai, handik asko falta da eta porcentaiak jaisten joango dira, baina hala ere errestasun handiarekin ari da jokatzen Barcelona erasoan, ez? Nahi bezala mugitzen du baloia. Gehiagire ez du estutu, baina azkeneko partidatan ohiko defensa ari da betetzen Dominio Bilbao. Galdu egin dute hor. Ase txarra, ustela, Oleson, Bertasen kontra. Ez, zai egonda, Epailea zai egonda. Ea sartuko zen ala ez. Zuk esan dakoa. Erasoan jario handia, erreztasunak. Xabe Pascualen taldeari ez dago. Hain erraz, jokatzen usterik. Ez, erasoko joko hortan badakigu zenbateko kalitatea aukaten. Jokalari guztia Barcelonan, errotazioa luzeagoa dauka, aukera gehiago, eta, konzentrazio gehiagorekin defenditu beharko du Dominion Bilbao Basketek hemendik aurrera, 30 puntu lehenengo laurdenean gehiagizkoak iruditzen zaizkit, baina ikusita nola ari den jokatzen eta nola ari den mugitzen aulkia Xabi Pascual, badirudi, konzentrazio handiz ari dira jokatzen erasoko joko. 30 puntu. Bai. Laurden batean, lehenengoan 30 puntu. Berriro ere, Bilbao Basket lehenengo laurdenean eskas. Ez dakit energia kontua den, ez dakit intentsitate kontua den, baina 30 puntu asko dira laurden batean. Asko dira, asko asmatu du egia da, ez? Iruko marratikan ez da normalean. Zazpitik 6. Bai, 18 puntu.
18 puntu egitea, iruko marratikan ez da izaten normala, ez? Lau jokalari desberdinak gainera. Bai, 6 irukoak lehenengo laurdenean askotan ez dira ikusten, ez? Eta Barcelonak hori lortu du. Todorovic, ies egin dio botean hor baloiak. 2 segundu faltan oraindik, ez? Ala bai, garaiz egindakoa da. Garaiz egindakoa da, baina ez da sartu Jacksonena. 30 Barcelonak, 17 Dominion Bilbao Basketek bukatu da lehenengo laurdena. Hogeita hamar, Barcelonak, 17 Dominion Bilbao Basketek lehenengo laurdena bukatu denean. Josan, irukoak ari gara ikusten, 6 hartu ditu laurden bakar batean, Barcelonak eta 30 puntu egin dizkio Bilbao Basket. Bai, gehitxo dira, ez? 3 egin ditu Abrinesek, bueno, bat punteatuta izan da, baina beste guztiak nik uste dut Barcelonaren merituak izan direla, ez? Oso ondo mugitu delako baloia erasoan. Eta, bueno, oain aldi berean kantxan ikusiko ditugu, bai Oleson eta bai Navarro, eta kontuz, ez? Abrinesek atzean txiki bat hartuko du, baina hala ere iruko marratikan porzentai harri gaira lortzeko taldea, ez? Edo bostekoa izango du momentu hontan kantxan Barcelonak. Eta ez hori bakarrik, okerrena da baloi galduak, ez? 7 galdu ditu, opari gehitxo, iruditu zaizkit, ez? Bueno, gehitzen badegu, nolako porcentaia lortu duen lehenengo laurdenean iruko marratikan Barcelonak, eta 7 baloi eman dizkiola Dominion Bilbao Baskete, aldea hor dago, marka gailuan momentu enten. Eta Navarro jokatzeko moduan, albiste ona, Barça zaleentzat. Kolom, bertantz, bera bakarrik, sarrera egiteko moduan, Williams aurkitu du. Hala ere begira, Williamsek nola zituen gainean. Iruditu zen lehenengo atera egingo zuela, baloia Kolomentzat, baina ez, eoskortu da eta ondo. Jokaldia orain bukatu egin du eta Latavius Williamsek, 4. puntua du. Bai, jokalari potentziduna eta beak ikusi du, ez? Jokalari bion xamarra zituela defenditzen. Wow. Beste bat. Hor jarraitzen dute, Hori da bataz bestekoa hori. 8tik 7. Hirukoetan Barcelonak. Dolmanek, pertsonala, Marko Todorovicek, 2 urte eman zituen. Marko Todorovicek, Barcelonan, lehenago Joventuten ere egondakoa da, badakizue. Ez zituen minutu asko izan, eta nik uste Sito Alonso ezagutzen zuelako noski. 30 minutu jokatzera etorri dela Bilbora, eta hori behintzat oso ondo egin du, sekulako numeroak ditu. Ez du datorren urtean seguruenik beltzaz jantzita ikusiko Bilbon. Ez dirudi ikusita nolako denboraldiari den betetzen, ez? Baina, kontuan izan berdego, Barcelonak normalean 5-6 pivot izaten dituela, ez, bere plantillan, eta jokalari gazte batentzat posizio hortan minutuak lortzea oso zaila izaten dela. Ondo etorri zaio gaina aurten Bilbora etortzea, eta hor hemen bai, ez, irabazi ditula minutuak eta aukera izan du, zenbaki onak betetzeko. Houstonek ditu NBA-an bere eskubideak. Satoranski, azken segunduan eta begira. Azken segunduan, Satoranskik bai, aurkitu du bere bidea. Sekulako jauzia dauka, 2 metro ere baditu. 35. puntua, berriro ere Biguntxo, behar bada, defentsan Bilbao Basket. Bai, badirudi Sito Alonsok nahi duela, ez? Bosteko on bat jarri kantxan, ea lortzen duen horrela, zerbait gogortzea, ez? Tobias Borg... Bai, Borgen lana hori da, batez ere. Ikusi dugu hor, ea horrela lortzen duen zerbait, ez? Navarroren gainean jarriko du, hor ikusten dugu, Oleson Kino Kolonen gainean, oain 3 jokalari txikiekin ari da jokatzen. Dominion Bilbao Basket aurre egiteko Barcelonari, ea lortzen duen, ez? Gelditzea zauria 3 marratikan, baino neiko zaila egingo zailo, ez? Bide hortatikan jarraitzen badu Barcelonak, eta ez hori bakarrik, defensan talde blaugrana oso sendo ikusten ari gara. Wow, hori bai, hori! Raúl López! Irukoa, nundik gainera, segundu bat baino etzen falta. Nundik eta nola? Bai, artista, eta lehen aipatu dugu, esan dugu. Baina nik uste fizikoki ere hobeto dagoela, eta noski, goi-mailako jokalariek fizikoa beharrezkoa dute. Azkenean Plaisi, hor urratsak adierazi dizkiote. Plaisek kontrako bidea egin du, Baskonian bazituen minutuak, gainera minutu onak, sekulako denboraldia egin zuen, eta horregatik eraman zuten noski Barsara. NBA-ko atea ez zitzaiolako ireki, baina Barcelonan apenas jokatzen duen, eta atzera egin du bere jokoan. Borgena ez da sartu. Errebotearen bila Williams, Borg berriz ere.
Zan nahi dut Plaisen ibilbidea, berak kontuko korrentea bai, baina bestela... Bai, Kirola aldetik nik uste ez ditula lortu, ez, nahi zituen minutuak, rolak oso desberdinak izaten dira talde handi batean, ez, eta, bueno, Baskonian momentu honetan nik uste bazeuzkala, ez, minutu asko irabazita, Barcelonan askozak gehiago banatzen dira. Eta hor bai, beherakada nabarmena egin duela, Biun Xamar, askotan kritika jaso ditu, zailtasun gehiago, minutuak lortzeko eta badirudi, ez, arlo hortan beherakada nabarmena egin duela. Bai, eta gainera datorren urteako noski hasi dira zurrumurruak Barcelonan, pivotak behar dituzela, Tomic geldituko omen da, baina Plaisengan ez daukate konfiantzarik. Tabaresen izena agertu da. Tabares eramango omen dute. Berriro Goiti Williams, wow! Pertsonala da, Plaisena, bestela Williams, goitik, Peñatutik etorri da hor. Ikusi du, Kolomek ondo, Plaisek ere bai, jauzia egin behar zuela, eta bada espada traba egitera joan da personala adierazi dut. Erritmoa, partidaren erritmoa ere garrantzitsua izango dela. Aipatu du, ez da sartu, aipatu du Sito Alonso Katarikoan, zenoski, fizikoki, mugatu xamar daude momentu honetan. Bilbao Basketekoak denboraldi guztian izan dituzte eta jokalari asko lesionatuta, eta orduan jakin egin behar dela, ezta? Nola aukeratu momentu bakoitzean ze ritmo ipini eraso bakoitzari. Bai, horrek ere zer esan handi izaten du, ez, partidu guztietan, baina momentu honetan areta gehiago, ez, ikusita ze justu egiten den fiziko aldetikan Dominio Bilbao Basket, baina, bueno, badirudi, larrialdi okerrena pasa duela, ez, ikusita zezaitasunak izan dituen azkeneko hilabetean, baina, bai, egia da, ez, erritmoa kontrolatzea garrantzi handiko izaten dela. Kolom, ara, Williams, ez, hori harrikada izan da. Gero pertsonala. Bai, jauzi hortan azpian sartu zaio, Tibor Plaisi. Eta jaurtiketa, iruditu zait, Navarrokin geldituta zegoen, beraz, zentimetroak alde zituen, baina indartsu jaurti du baloia noski. Herbel berriro ere. Hobeto dago fizikoki. Astean zehar, Raul López, Herbel, Todorovic, Bertans bera, kilikolo ibili dira, baina antza dena daude, jokatzeko moduan. Duelman. Ez, errebotea Williamsek. Orain handiak Herbel eta Williams dira. Kolom eta Raul López antolatzen. Dabor batez ere defentsa laneako, Abrinez defendatzeko izango da. Ondo Kolom aurkitu du bidea. Herbel eta Raul. Iruditu zait lehenengoan bazeukala. Jaurtitzeko modua. Horra. Eskinatik egindakoa, kontraerasoa, Navarro. Bikoa. Lehengoa, baina lehen gertatu dena. Bai. Aurrekaldean kale egin ezkero, kontraeraso Zitala. Eta zerre, Navarro orain. Ez dutelako iruko eman edo zergatik? Zapatzen zegoen, orduan. Haino ituta gaude Navarro zerre ikusten kantxan ez da. Kulom, ez omen da bere azken urtea izango, Jokatzeko asmoa omen doka, segitzeko asmoa alegia. Ez, hor rektifikatu egin behar izan du Williamsek. 37 eta 25. Apur bat gelditu da Jarioa, Barsaren Jarioa erasoan edo gelditu du Bilbao Basketek, baina oraindik ere diferentziak 10 puntutik gorakoak dira. Bai, hala ere, hobekuntza egin du bigarren laurdenetan, ez? Hobeto kudeatu ditu bere erasoaldiak, luzeago jokatuz momentu batzuetan, ia agortu arte, ez? 24 segundo horiek horrek eman dio aukera, ez? Abiadura pixka bat gelditzeko. Barcelonak ez ditu lortu, ez? Transizioan hiruko horiek, zailtasun gehiago izan ditu, eta dagoeneko, laurden honetan berdinketa, ez? Zortzina. Eta esan dezuna, ez? Badirudi Barcelonako hain ez duela, ez? Hainbesteko horreztasunik. Borja minutuak amaitu dira, agortu dira oraingoz. Mumbrou. Hirukoa da, Andiusic, ez. Errebotea Plaisek. Eta orain azkar jokatu nahi du Barcelonak. Abrinez, barrura, Plais, Ez da sartu ba.
ez da sartu ba, ziurtatzera joan da. Bai. Eta hainbeste ziurtatu nahi izan du, azkenean kale. Ez da izaten erraza, buelta erdia eman, saskia ikusi gabe, eta hor nik uste beak ere seguru zeukala, saskirak eta lortzea, baina azken momentuan irten egin zaio. Mumbrú Huertasen kontra, Huertasen personala. Hor buruz buru joan da bere kontra. Ze ondo irakurtzen duen hor. Bai, ba, horregatik, ba. Alex Mumbrú badaki zer dagoen eta norekin jokatu behar duen. Hau lengoa da. Hartu bai, buelta erdia eman ere bai, baina ez den bukatu. Bilbotarren mesederako, iakina. Bai, baina aldi berean daude bai Place eta Dolman, ez? Biak alabiak demoraldi kaskar xamarra jokatzen ari dira, gehiago espero zen, ez? Bi jokalari hauengan. Duelman MVP-a izan zen iaz, eta... Baina Valentziarekin. Bai, horregatik fitxatu zuten, baina hemen rolak desberdinak izaten dira, eta hemen ez ditu erakutsi, ez? Bere zenbaki horiek eta agian zalantzan ere... Jerarkiarik ere ez. Ba ez. Zalantza handiak. Rotazioan urrun xamar dago oraindik. Bai, sortu dira. Eman dio, konfiantza, Bai. Txabe Paskualek ondo egon denean. Berriro, kristalera, zenba bider egiten duen Huertasek. Jaurtiketa hori kristalera. Kulom. Ez toka biderik. Marko Todorovic aurkitu du. Oraindik 9 segundu. Ez, laburtxo. Hor Plaisek, eta azkenean pertsonala Mumbruk. Taulara, ez da ikusiko zenuen, gure zale askok seguru ikusi dutela, Rosena, Chicago Bullsekin. Azken segunduan egindako irukoa, garaipena eman dio Chicago Bullsi, Clevelanen kontra. Ura ere kristalean eta gero barrura sartu da. Eta zirri barrez esan du, bai, noski kristalera, seguru. Kristalera jaurti dut, seguru. Hala ere, bain, hainbeste ez dira ikusten, ez? Lehen taulara askozte gehiago botatzen zen, ez? Jaurtiketetan. Oain garbira botatzen da eta horregatik egiten da hain harrigarria, ez? Taulara bilatzea. Baina, bueno, txura galanta dauka, ez? Alboa batetik edo bestetik Marcelino Huertasek eta askotan ikusten digo jaurtiketa hori. Pertsonala Mumbrurena eta beraz atseen hartu beharko du orain. Seguruenik eskantzu arte bai. Atseen aldi nagusira arte. Seguruenik. Ona jokaldia oso, naiz eta Plaisek azkenian ez duen. Ezer? Teknika Huertasi, keja egiteagatik. Hala iruditu zaite. Hor da pasea. Bai, nik uste dut horregatik, bai, Huertasi pitzatu dute. Behar bada gero epaileen reakzioa eta epaileen keinua ere emango digute errepikatuta, baina nik esango nuke Plais esartzera azken jokaldietan huts egin duelako, esan nahi dute oso gertu zegoen Uztaitik, bai lengoan, bai honetan hori sartu beharrekoak dira, pibot batek. Eta Huertas pertsonala delako eta teknika gainera. Oso bigunari da jokatzen Tibor Place eta, bueno, marmarrak entzuten dira, ez, armeietatik, txistuak ere bai, noiz behinka, eta, bueno, horrek ere ez du gehiagi laguntzen. Baina egia da, ez, aukera izugarriak izan dituela Tibor Placek eta bihuntasun izugarria erakusten ari dela. Ona, orain, bestaldera begiratuta hor. Kolomek. Marko Todorovic eman dion baloia, ondo Marko Todorovic, 29. puntu, 10 betik. Berriro ere Bilbao Basket. Pasez zoragarria, ze ondo moldatzen diran bi jokalari hauek. Behan, zeinek, Erbelek. Hori lengoa da, Huertasen keja da hori. Bai. Esango nuke. Ez duguna ikusi da, epailearen reakzioa, baina bai, teknika adierazio. Bai, neuzen Martin Bertran izan dela, ez? Beak ikusi du gainean, nahiko gertu zegoen maitikan, eta oain ari da Xai Pascual berriketan, baina nahiko garbi ikusi du Martin Bertran epaile nagusiak zer gertatu den hor. Huertasi iruditu zaio, personala egin diotela Plaisi. Bai. Horregatik kejatu da, horregatik egin du keja. Martin Bertran ere ez da ba, eskarmentu handiko epaila da. Eskarmentu handiko eta hori oilarra da, Bai, askotan ikusi dugu. Bera izango da veteranoena.
Bai, nik uste denboraldi honetan beteranon artean ez da izango zarrena, baina urte mordo bat bai, goi mailan. Bertans. Eta Kolom. Ez du Marko Todorovicek irukori jaurtiko. Baina hasieratik zegoen Marko desesperatuta. Hainbeste bote eman beharrez, ez da? Barcelonaren defensa ona izan da, hor paseko marra guztiak ondo zainduta eta hau izan da, lehenengo baloia galdutakoa laurdenotan. 29 eta 29, Utxartea, kantxan. Hamar behetik, Dominion Bilbao Basket, Palau Blaugrana Barcelonan jokatzen ari den partiduan. Bestetik, Fuenlabrada galdu egin du etxean, Joventuten kontra, 73 eta 77. Ona da, emaitza GBC-rentzat, ez ainona, Baskonia eta Bilbao Basketentzat. Baina Fuenlabrada, Bai, kinkalarrian dago, matematikoki badirudi, maila galtzeko arrisku izugarrian dagoela, denboraldi guztian, Mildegien ertzean ibili da eta oso zail izaten da, zuzentzea azken momentuan. Bai, Pankok sekulako denboraldia berriro, sekulako zenbakiak, baina batek, eta hau, talde kirola da, saskibaloia. Dolmanek egin du sekulako jokaldia. Aurrekoa, orain pertsonala. Falta, bai. Ondo ikusi du Herbelek aukera bat zeukala, bere kontra jokatzeko, ikusi du nola kokatu dituen oinak, Duelmanek, eta eraso egin dio, oine aurreatu hortan, eta nahiko errez gainditu du Justin Duelmanen defensa hori. Herbelek bai. Lehenengoa, Belgiarrak, baita bigarrena ere. Navarro playoffetarako prestatzen, ez da? Bai, nik uste aleginak egin zituela, Euroligan jokatzeko justu xamar iritsi izan eta kanpoan gelditu ondoren berriz ere atxeena, patxadarekin, 4 partida kanpoan egin ditu, jokatu gabe, gaur bueltatu egin da, eta esan dezuna, nik uste playoffari begira, baino hala ere nabaritzen zaio ez da gola, bere zazpirik oberenean. Galtzekotan zen hor, Satoranski hala ere Olesonek irukoa, Tomitxena, bai. Tomitxek bultzada, galanta eman dio hor. Enbat urtetan, taldekide izan duen. Marko Todorovici hori da, eta berehala esan du bai, neonek egin diat, pertsonala. Gelditu egingo omen da, hau bai. Hau Barcelonan geldituko omen da, berriro kontratua luzatu egingo omen du Barcelonakin, ze Barcelonan jokalari askok, Navarro, Huertase, Jackson, Thompson, Lampe, Nakbar, Todorovic, Tomic bera, hoietana bukatu egingo dute kontratua. Eta pentsa, Final Fourretik kanpo geldituta gero, eta liga espadu irabazten. Ez badu aurten ez ere irabazten, garbik eta galanta izango da. Hori da. Bai, ze azken finean, alegindu dira aldaketa, belaunaldi aldaketa poliki-poliki egiten, ez da? Baina, noski, emaitzak laguntzen espadute. Bai, emaitzak ere behar dira, aldaketak egin ondoren ere, eta hemen ez baldin badira lortzen zenbaki honak alperrek, beste zurrumurrua hori ere noski irakurritaten entzunda izango duzu, Davis Bertans aurre kontratu bat idatzita daukala, nahiz eta orain lesionatuta egon belaunean, Baskoniako jokalaria Barsakin esan nahi dut, aurre kontratua. Todorovic azken minutuan sartuko gara, irukoa da bai, bete-betean, garbi eskerrak apurka, iruko jaurtik eta hoietan ere, berdintzen edo orekatzen joango dira batazbestekoak, 9-7 ditu, baina 6 lehenengo laurdenean sartutakoa, gogoan izan. Oleson, Tomic, buelta erdia, ez, labur, ondo defentsan, Marko Todorovic. Herbelek orain, errebotea, eta beste bilabetza izango dira seguruenik, lehenengo zati honetan. Ea ba, 10-etik bera badago orain, Dominion Bilbao Basket, hori albiste hona da, 14 ere izan da Goitik eta Barça. Jabetza luzea nahi du orain. Bertan zestago jaurtitzeko moduan.
Barneraketa. Motza gelditu zaio bai. Pena. Egitura eman dio hor, ez da. Baina ez da berak nahiko lukeen bezain bat igo baloi hori. 7 segundu. Satoranski bakarkako jokaldia egiteko ez, Oleson aurkitu du. Baita jaurtik eta egin ere Alaskakoak, hor bukatuko da. Lehenengo zatia Barcelona 43-35 Dominion Bilbao Basketek. Bai, laurde polita jokatu du, ez? Dominion Bilbao Basketek bigarrena eta bueno, gutxienez baloi galdu horiek murriztu egin ditu. Bakarra galdu du laurden guztian. Eta ez hori bakarrik, jabetzak luzatu ondoren, ez du hainbesteko errestasunik izan Barcelonak 3 bilatzeko transizioan. Eta dagoeneko laurdena irabazi egin du, ez? Lehenengo helburua lortu egin du Sito Alonsoren taldea. Pentsa ze aldea, 30 puntu sartu dizio Bilbao Basketi lehenengo laurdenean eta 13 bigarrenean. Atzeen aldia Laizter gara zuekin, gogoratu Fuenlabradak 73, Juventutek 77. Gero arte. Arratsaldeon eta ongi etorri da noi berriz ere. Endesa Liga da, Endesa Ligan 32. jardunaldia. 43 ditu. Barcelonak 35 Dominion Bilbao Basketek. Baina gaitzerdi esango nukenik, 8 behetik. Lehenengo laurdenean 30 puntu sartu dizkio, Josan, Bilbao Basketi Barsak. Bai, itxura zeharra zeukan, ez? Lehenengo laurdenak ikusita zenbateko hirukoak sartu izan ditun, ez? 7-6 uste dut lehenengo laurdenean, bai. Baina, bigarren laurdenean, hobekuntza nabarmena egin du Dominion Bilbao Basketeko taldeak, eta hor bai, ez? Erritmoa kontrolatu ondoren, taldeak beste itxura eman duela, ez? Defensan asko ze hobeto, sendo, baloi galduetan bakarra galdu du eta horrek ere aukera gutxiago eman dizkio Barcelonari transizioan jokatzeko. Eta nik esango nuke, laurdena 13-18 irabazi ondoren, duintasunez bukatu duela lehenengo laurdena eta ez hori bakarrik sensazio ona banatzen, ez? Zenbakiak nahiko onak dira etxetikan kanpon egiteko. Eta bide hortatik jarraitu ezkeo, nik uste aukerarekin iritsiko dela, baina badakigu Barcelona hirugarren laurdenean gehiago estutzen duela eta hori eskatuko du Xabi Pascualek. Eta hor, nik esango nuke hori dela Real Madrilek ez duela irabazi Valentziaren kontra. Txalo horiek futbol zaleenak dira, Barcelonak Realari irabazi egin dio gaur, hori Euskal futbolarentzat ez da albiste ona, baina Barcelonak orain Real Madrid 4 puntura eukiko du futbolean. Gero golfestan ikusiko dituzuen oski, golak eta laurpenak, baina ikusi ditugu, ez da horratzen aldian, zale asko irratiak piztuta. Utxeta bi aurreratu da Valencia, eta gero bina lortu du Real Madrilek, Pepek eta Iskok egindako golak, baina ikusi duzue, Barça zaleak, ez dira bakarrik saskibaloi zaleak, futbol zaleak ere bai itxura batean. Eta Barçak orain liga irabaztea gertuago dauka Real Madrilek gaur kale egin ondoren. Futbol kontuak dira horiek gero golfestan, saskibaloian orain. Saskibaloian liga irabaztea bakarrik gelditzen zaio Barcelonari. Besteak ez ditu irabazita. Nola diran gauzak, Kopatikan kanpo gelditu zen eta Euroligan ere Olimpiakosen aurka porrot galanta, ez? Kantxa faktorea esku izan ondoren ez zuen lortu, ez? Garaipena, Final Fourra irusteko eta hau bakarrik gelditzen zaio. Eta horregatikan, ez? Pentsatzen dut hasi dutela konzentraturik partida, baina pixkanaka beheraka da egin du, ez? Taldeak nabarmen gainaz. Eta sensazio onak oso onak ez ditu banatzen, ez? Momentu honetan Barcelonak liga irabazteko. Bai, Real Madrid momentu honetan talde desente hobea da, baina egia da maiatzean lehenengo egunetan gaudela oraindik. Eta liga ekainan bigarren 15 taldetik aurrera irabazten da normalean. Kolom, Laizen kontra doa orain, kanpoan dauka Andiosic. Hau bai, sartu egin du, eta beraz, zer da bikoa? Hiruko esango nuke nipa. Ala zirudien, baina... Bai, 38, hirukoa da. Beraz, 43 eta 38, baloia berriro ere erasoan Bilbotarrentzat. Argi bidea dila Barcelona, bigarren postuan nahiko dute noski. Baina, laugarrenari eutsi egin nahi dio. Ez, goiti beraz etorren, ordurako gaindituta zeukan. Eta Plaiz berriro, jesarlekura? Bai.
Ez duelako ondo defendatu? Ba, agian bai, ez, nik uste aukera eman diola, ez, berriz ere, azteko partida, eta hemen marmarrean nik uste dugu Xabi Pascual ez dago gustora, Pleisek egin duen lanarekin. Bai, ze azken finean, 5-0 partziala da, eta 3 puntura ipini dira Dominion Bilbao Basketekoak. Ondo hasi dute oso, 3. laurdena, Tomas eta Herbel. Kanpora, Satoranski. Todorovic dauka hor, Tomas eta Abrines, 3koa da. Ez da sartuko, bi alegin. 3. laurden honetan eta biak kale. Bale. Hola esan dio. Hola esan dio. Segulako herri eta entzun da, bale. Baina, jezarlekura. Ba, noski, nik uste dut horrelako akatzak ezin direla baimendu, eta horregatik Xabi Pascualek zerbait izegin da izango zuen beharekin, aukera eman dio. Berriz ere hasieran 3. laurden honetan, eta ez du bete ondo, ez bere lana eta aukera. Ba, partiduan sartuta dago berriro Dominion Bilbao Basket zegoan izan, 14 behetik ere egon direla, markagailuan une batez. Bai, aipatu dugu atzen aldian ez, hobekuntza nabarmena egin duela 2. laurdenean, eta ez hori bakarrik, kontrolpean daukala partiaren erritmoa, eta horrek ematen diola aukera Dominion Bilbao Basketi, ba, gutxienez, itxaropentsu jarraitzeko partida lehiatzen. Andiusic, ondo, 5. puntua du, Andiusicek, gogoan izango duzu, Josan, ez zuen Joventuten kontra segundu bat bera ere jokatu. Bai, hor zerbait badago, ez, etxeko parteatan oso gutxi edo ezer jokatzen du Andiusicek eta Gruagik jokatzen du gehiago, ez, gaur Gruagik ez du segundu bat ere jokatu eta Andiusicek eman dio aukera eta orain arte, erantzun oso zuzena eman dio jokalaria. Esplikatu zuen hori, Sito Alonsok atariko prentsaurrekoan, galdetu genion eta esan zuen, jokalari askoren rola aldatu egin dela. Baina hori den noski minutu asko jokatzen zituela eta jaurtiketa asko zituela, baina hori ez dela bere rola Bilbao Basketen, eta egia dela beste jokalari batzuk lesionatuta egon diren bitartean, minutu asko izan dituzela, baina jokalari batzuk ulertu beharra dutela, euren rola minutu batzuk bakarrik jokatzea dela, eta hoietan ondo egitea gauzak. Bai, badakigu, baina, rolak alakoa izaten dira, baina partida batzuetan desagertu egiten da, ez, Andiusic eta hori da, ez, ulertu ezina. Esan zuen baita ere, gauza badela jaurtita huts egin, hori ezin dela kontrolatu noski, eta hori ez duela berak sekula zigortzen, Sito Alonsok esan nahi dut, beste gauza dela defentsa arauak ez betetzea. Eta hori ez duela onartzen. Bai, hori badakit, baina ikusitan nola zegoen taldea momentu batzuetan, sasoi puntua 0 galduta jokalari batzuk lerre eginda, eta beak ez zer jokatzea zigor gehiegi, iruditzen zaitez bakarrik Andiusic, baizik beste jokalari... Gruagik ere 3 minutu, hasieran, Borjek ere apenas ez errez, Deianek... Baina, irabazi egin zuen Joventuten kontra, partidu oso garrantzitsua gainera, haze asteburua, gero GBC ere bai, luzapenean, pena Baskoneak galdu zuela. Mumru! Andiusic jentzat. Horretzokan zer eginik. Nik uste baloia Bilbao Basketentza dela, ez da? Bai. Garbi, esango nuke. Andiusicek ez du ikutu, ez? Bai. Sánchez Montserrat epailean ahaztu egin da. Zalantzak izan ditu, baina Martin Bertranekin hitz egin ondoren nahiko garbi. Zeukan epaile nagusiak. 5 behetik, 3 behetik ere izan da, momentu batez. Bilbao Basket. Oso ona, harrapatu dituzte hor Bartzelonakoak, Mumbrú, Azti eta Zur beti bezala, hor da berriro, 3 puntura, Bilbao Basket. Xabi Pascual zeintzukin asartuko da orain? Ez dauka. Lan erraza, zan nahi dut onelako taldeetan irabaztea baino ez dago. Bai. Eta irabazi ezean, Abrines, kanpokaldean Duelman. Ona pasea Zomasi, defentsa aparta hor. Todorovicek 24 segundu, Josean, 24 segundu. Janditu ezinez, Bartzelonak eta txistuak ere bai, taldeari. Hain errez hasi du partida, ez, Bartzelonako taldeak eta oain estuezunak gora beratzu jokatzen du, ez, aspalditikan Xabi Pascualen taldeak laurden harrigarria betetzen ditu eta bildurgarria beste batzuk
Eta gaur ere badirudi bide hortatik handi joala partida, ez? Baina orain arte Dominio Bilbao Basketen meritua, ez? Ikusita nola jarri dan, ez? Bigarren laurdenetik aurrera eta orain bai ez dago lasai, ez? Xai Pascual, urduri xamar ikusten dugu. Andiosic eta Marko Todorovic. Zer? Min hartu du? Baina uste hor atzera jokoa ez egiteko arriskoan zegoela eta horregatik bai egin du mugimendu arraro bat. Bai, eta oraindik horrela dago, oraindik hor... Bai, min hartu du. Bai, badirudi fisikoki ez dagoela bere onenean edo bete-betean, bai, orain bai. Orain bai, ja kulomasi da korrika. Oiko bere korrikaldian. Marko Todorovic. Antolatzailearen bila, ez. Andiosic dauka alde batetik bestera. Erbeli egin diote, personala. Olesonek nik uste ez bultza diola, Hori lengoa da. Pase dotorea, Bai, baina hor Kolonek ez du defentsarik egin nahi izan. Oraindik orkatila zeukan buruan, uste dut, momentu horretan. Laugarren da, gogoratu. Sailkapenean 19 garaipenekin Bilbao Basket sekulako denboraldia egiten ari dira Sito Alonsoren gizonak. Eta oraindik ez da sartuko Pena Galanta. Eta orain pertsonala Bertansek. Bai, ondo indako pertsonala da, ez oraindikan jatxigabe zegoen Marko Todorovic eta aukera zeukan Barcelonak transizioan jokatzeko edo kontraoso bat bukatzeko, eta hor zentzu du. Jokatu du Bertansek. Aldaketak nahi ditu Sito Alonsok, Andisicek jokatu ditu, bere minutuak 10 minututan 6 puntu. 5eko balorazioa Andisicek. Satoranski, Raul Lopezen kontra, eta Bertans Olesonen atzetik. Abrines. Tomic barruan zain. Baduba, jaurtiketa hori baduba, Duelmanek, baina ez du asmatzen. Esan nahi dut, zenba bider ikusi dugu igaz, ez da? Valentzian jaurtiketa hori egiten da sartzen. Bai, eta gaur badirudi konfiantza gehiago daukala, ez? Dagoeneko 7 puntu lortuta ditu, baina ez da bile, ez? Nahi duen bezin eroso. Zailtasuna ditu gaur Todorovicek, Bai. Bukatzeko jokaldiak. Ezagutu egiten dute asko, eta ondo, eta nik uste euren artean ere pivotek, erakutsi nahiko dutela, ez? Ni hobean hau korreatik gelditu ninuan hemen. Esan nahiko dio Tomicek. Bueno, ala ere, dagoeneko 7 puntu eta ez hori bakarrik, 7 asistentzi banatu ditu gaur, Marko Todorovicek. Satoranskik, garbia. Hirukoa. Bitik bi, orain arte. Eta, datuei begiratu ezkero, 12tik 7. Bartzelonak. Ez da iritsiko Munbruren eskuetara baloia. Abrines zur eta azkarri bilida eta. 3 puntura, urbilu da, 2 aldiz, Bilbao Basket baina, hortxe, ezin. Bai, talde oso luzea dauka, Barcelonak, eta, bueno, hor, asko gehiago nekatzen da, ez? Errotazio horietan Dominio Bilbao Basket, baina, bueno, oraindikan partidan sartuta dago, eta pentsatu behar da, ez? Ondo jarraitzen badu partidan sartuta aukerarekin iritsiko dela. Goagi berriro ere, Goagi lehenengo aldiz gaur, kantxan. Kolom eta Raul Lopez. Jaurti egin behar, eta sartu, erdi-erdira, gorputza atzera bota, hanka bat aurrean ipini, eta 46. puntua Dominion Bilbao Basketek. Munbruk 11 daramatza, 7 daude, bai Todorovic, Marko, eta baita Williams ere. Bi barruko, bi gizonak. Zeteian Todorovic ikusi dugu partidua zeran, baina gero agertu ere ez da egin. Hirukoa da. Ez. Errebotea, Olesonek eta Bertansek pertsonala. Bai, agian ez duen espero, ez? Errebote hain motza izatea. Uztaian jo ondoren, gaur tartean gelditu da. Bai, hortxe bertan erori da, eta horregatik ez da ondo iritsi. Hor Bertans Olesonen bidea izteko. Oleson eta Tomic, zenba bider egiten dute jokaldi hau. Zenba bider, eta ondo burutu du oraingoan kroaziarrak.
aparta da jokalaria Tomic. Bai, hor ikusi dugu gainaz zalantzak izan dituela Williamsek, laguntza blokeo zuzen hortan alboaka egin du eta aukera izan du Tomicek, ez, saskia bilatzeko, gero berandu xamar iritsi da. Jaurtiketa libreak, Tomicek, Josan. Beak ere gogoan izango ditu, Begira. Bakizu, ez da, NBA-an hasi direla barriketan, aldatu egingo dutela behar bada araua. Zean bai, Shaquille O'Neali egiten zioten moduan, garai batean. Personalak nahita egin berari, gero asmatzen ez zituelako. Eta hori nola zenbait taldetan oso nabarmena den, taktika moduan, ez da? Aldatu egingo omen dute edo pentsatzen ari dela arau hori ere aldatzea. Ea zer proposatzen dute. Utxartea 54, Bartzelonak 46, Dominion Bilbao Basketek. Xabi Pascualen hitzak dira hoiek. Bartzelona eta Dominion Bilbao Basket. Aurrez aurre, lehenengo laurdena txarra Bilbao Basketeko, eta egin dizkio eta sartu dizkio Bartzelonak, baina gero bigarren laurdena irabaz egin du, 8 azpitik atseden aldian, eta berdinduta hirugarren laurden hau. Beraz, markagailuan 54 eta 46, bita 42 faltan, jaurtiketa Olesonek ez, Olesonek sartzen ditu, jaurtiketa libreak. Normalean bai, oso fidagarria da, marra hortatikan. Eta Navarrarena aipatu dizu, esan du jarraitzeko asmoa daukala. Ez duela saskibaloia utziko. Oraindik ere, noski, batzuk esango diote, ez alden nahikoa. Bai, oso ona izan da, leyenda bada, besteak beste Euroligan, puntu gehien sartu dituena. Tituluak ere nahi beste seguruenik ez, baina asko bai. Baina azken bi denboraldietan batez ere, fastitis hori daukanetik, ez da, fizikoki oso mugatuta ikusten du gizona. Bilbao Basketen alde izango da. Bai, ondo, Raul López, borrokaztan. Bai. Kenua egin dio, besteak ez dio gorputzera jaurti, ez da? Ez dut ulertzen, Nagbar zergatik dagoen, personal eskatuko du? Bai, ni uste ez bultza da eskatzen ari zela baina. Borroka hortan, ni uste beak ere beste zerbait egiteko aukera izan duela. Kolom, Saturanskiren kontra personala, Txekierrek. Hace falta lortu duen. Ia azken segunduan. Eta Raul López entzutera? Urbildu pixka bat, zer esaten ari diren. Kolom. Orain Williams da hundiena eta Gruagi dago irukoa egiteko prest. Barrura Williamsi. Hace pase dotorea sartu dio Kolonek, Baina Nagbar zeukan hor, gainean erritmoa galdu du orain partiduak momentu honetan. Seguruenik Xabi Pascualek esan die, ez dago onartzerik, defentsa gogortu beharra daukagu. Eta Bilbao Basketi dagokionez, atarikoan garbi esan zuen Sito Alonsok, erritmoa kontrolatu beharra daukagu. Eta hori Joventuten kontrara ikusi genuen ez. Antolatzaileak igerri egin behar dio, badaki antolatzaileak fizikoki nola dauden egonda, ez dagoela danak eraso guztiak azkar jokatzerik. Orduan, antolatzaileak hor erabaki egin behar du zeintzuk diren, 10 segundu atsean hartzeko hartu eta jokatu beharreko jokaldiak. Bai, noski baietz, eta nola defenditu, ez? Erasoan ere, baloia esku artean baldin badaukazu, gehiago sufritzen du, ez? Aurkariak eta hori ere kontuan izan behar da, eta ez hori bakarrik. Lehenengo laurdenean alitasun gehiagirekin jokatu du Dominion Bilbao Basketek eta alako izan da, emaitza. Navarro, bizi dela, taulara edo kristalera egindako jaurtiketa, barrura. 11 goitik Bartzelona. Irukoa da Raulena, ez da sartuko. Guztaian ikututa kanpora. Urbildu da, bibider urbildu da 3 puntura, jokaldi batera. Dominion Bilbao Basket, baina berriro ere Barça joan egintzaio. Navarrok egindakoa, airball, edo airea. Ez du uztairik ikutu. Ni uste faltaren bila joan dela, Niko Garbi eta Xabi Pascual ari zaio esaten, ez? Patxada gehiagorekin jokatzeko, lehenengo blokeoan nahi zuen erabaki jaurtiketa hori, eta nahiko ondo defenditu diote, eta askotan egiten du, ez? Horrelako jaurtiketa alboaka,
desorekatuta eta sartu ere bai, baino orain ez dauka hainbesteko freskotasunik. Andiosicek irukoa, ona ba, partidu Andiosic. Andiosic egiten ari dena gaurkoa partidua da, eta komeni zaio Bilbao Basketi, Andiosic ere rotazioan balekoa izatea, ezta? Dagoeneko 5 iruko sartu ditu Bilbao Basketek. Orain erantzuna, Satoranski, bai noski, hain bakarrik egin ezkero, ezta? Bai, eta lurretik aukera izan du, jauzia egin gabe, neko denbora izan du. Hor Navarrok erakarri ditu, defenditzaileak eta Andiosic laguntza txiki bat egitea joan da, eta nahiko izan zaio, Satoranskiri besoa armatzeko. Hor konfidantza ez zegoen, hegalekoa baina oraingoan ez du sartu. Beste jabetza bat izango du oraindik Bilbao Basketek, baina laurden hau galdu egingo duela dirudi. Satoranski, atzetik Raul López dauka. Buruz buruko egin nahi du ez, atzean Tomic utzi, Williams, ona, Tomicena, ona. Eta utxartea eskatuta, ez da, azken eraso hau batek nola egin erabakitzeko, eta besteak nola defendatu hor da, Satoranski keinua, gero atzera. Hor momentu batean iruditu zaite urratsak ere hortxe izan dituela. Bai, baina neko ondo kontrolatu du gorputza eta, bueno, badirudi disfrutatzen ari dela, ez buruzko jokaldi horietan gaurko partidan ante Tomic. Satoranski da orain arte baloratuena, 19 punturekin, 12 ditu Tomicek, balorazioari dagokionez esan nahi dute, eta horiek lehengo irudiak dira, horiek dira atzeen aldiko irudiak, ez dira momentukoak, horiek dira jendea Real Madrid eta Valentziaren arteko futbol partidua entzuten ari zen momentuko irudiak dira. Eta gero emakume hau bai. Pozik emakumea. Saskibalo zalea bakarrik ez hori, Barça zalea da, oroar. Mutiko eta aita ere bai, aita ero. Tito Alonso. Para jugar 21, pero en este bloqueo hay que atacar, Chino. Hay que atacar. O la das aquí para venir y jugar 20. Por la derecha, 21. La devuelves. 21. La pasa. Erasoko jokaldi antolatu, ez da? Horixe egin du Zitok. Bai, 11 segundo gelditzen dira eta, bueno, gutxienez lortzen badu saskiraketaren bat, hortxe izango da, ez? Laurdena esan duzu moduan galdu egingo du. Baina hala ere, zerbait gehiago hurbiltzen bada, zergatik ez pentsa, ez? Oraindik bizirik iritsiko dela azkeneko laurdenera. Bai, eta, bueno, lehenengo ikus dezagun, zer egiteko gauza diren, eraso honetan, azken eraso honetan, zuriak. Kulon, bera bakarrik, taulan, Herbelek ere bai gero aurpalaz, baina ez. 63 Bartzelonak, 50 Dominion Bilbao Basketek, 10 minutu falta dira partidua burkatzeko Palaun. 3 jardunaldi besterik ez dira falta, Endesa Ligan liga regularra bukatzeko. Real Madrid Unicaja Barcelona, Bilbao Basket, orain arte lehenengo laurak. Eta, noski, laugarren amaitu nahi luke, Dominion Bilbao Basketek batez ere kantxa faktorea alde izateko. Pentsa zenbateainoko garrantzitsua izan daitekeen kantxa faktorea beti, baina areta gehiago mirimilan. Horretarako, gogoan izan gaur Barcelona, gero Valencia datorren larun batean, partidu hori eskeniko dizugu, hori ere bai zuzenean, eta azkena etxean Unicaja izango ditu Bilbao Basketek. Haze egutegia, Josan? Haze bukaera, Playoffa prestatzeko. Puntu-puntuan iristeko, ez da? Noski baiet. 10 minutu partidua bukatzeko, 3 puntura 2 aldiz ipini dira, hurbildu dira. Beltzak, gaur zuriz jokatzen ari diren Dominion Bilbao Basketekoak, orain 13 behetik. 73 eta 50 marrea ba. Kolom eta Raul López. Horrela jarraitu nahi du. Herbel, Tomicen defentsa ona, oso ona. Eta porrustan, Tomic. Ukondua erabilidulako Axel Herbelek horregatik asarre, beharekin. Eta hori ez direla oraindik playoffak, ez da? Bai, esan nahi dut playoffetan asko... Bai, gogortasun gehiago izaten da. Bai, gogortu egiten dira partiduak eta... Nagbar orain barruraino, eskatzeraino. Aurpalaz, utzi du baloia. Beste sprint bat jo beharra dauka, Bilbao Basketek.
Bestela, Barsak badaki honelako tarteak gestionatzen. Bai, zapalgailu baten moduan jokatuko du, ez? Besoa jatsi ezkero badakizu zer dagoen zigor galanta, eta orain arte nik uste ikusita nolako partida jokatzen ari den duintasun izugarriarekin, ez? Dominion Bilbao Basket ez dula merezi, ez? Bukaera txar bat izatea, horregatik saiatu behar du, ez? Oraindik lehiak hori izan behar du eta borrokatu inber. Goitik, Latavius Williams. Honek kaina edo goian dauka, behan euki beharren, ez da? Honek gakoa daukan goitibera baloiak jeisteko, zerutik bera, ustaira ekartzeko. Bai, eta bi antolatzaile hauekin oso ondo moldatzen den jokalaria da. Buah, hori da Navarro. Hor da, zigilua. Bai ba, honi ezintzaio flotatu, ez da? Herbel zeukan aurrez aurre, baina hala ere, nahiko denbora eman dio. Herbelek nik uste zuela, keinu bat egin ziola, baina ez zuzen emotu. Erantzuna Kolomek, bikoa dela? Bikoa, bai. Eta Marcelinho da orain, joko antolatzen. Marcelinho ere ez darama, denboraldi honik, egin ditu hobeak. Bata liga eman zion ura, noski. Navarro eta Tomic. Berriro, ezin dute Tomicekin gaur. Ez laguntza egitea joan da berriz ere hor Williams eta Tomicen jarraipena oso azkarra da eta hemen ikusi dugu ze ondo moldatu da, pase hortan Navarrorekin. Gaurtik eta gehigarria izango du berriro ere Ante Tomicek. Dutik bi daramatza, lautik birekin jarraituko du. Williams eta Herbel, barrurantza, etzen zaila, ala ere begira zer egin duen Mumbruk ere meritu dauka, Ze zenbakiak ari den egiten. Irukoa, Raúl Lópezek, jokali nahasia izan da, baina alegindu dira, extra pas hori egin eta jaurtiketa garbi bat lortu dute. Eta ez da izaten erreza, jaurtiketa hori betetzea. Baloia jatsi gabe eta justu bukatu du jaurtiketa hortan Raúl Lópezek. Navarro ere esnatu da. Jackson. Hai. Ezin du, Mumbrurekin hor. Jacksonek ze munduko txapelketa egin zuen, ez da? Frantziarekin, ze denboraldi ari zen egiten Frantzian, baina Endesa Liga beste maila batekoa dela. Apenas jokatu duen Bartzelonan eta gainera ez da erabakigarria izan. Ulom, Herbel. Errebotea Williamsek, pertsonala Nahbarek. Nahbarek gelduta zeukan besotika. Hala ere, harrapatu egin du, Williamsek. Oain lasaiago ikusten dugu, Xabi Pascual, nik uste kontrolpean daukala partida, oain segurtasun gehiagorekin ari da jokatzen, aholkoa banatzen, baina oain dikan jarraitu berko du. Partida oain dikan ez du lortu iztea Barcelonak, eta Dominion Bilbao Basket jarraitzen du, bere lanean. Bai, 17 ere egon dira, baina ez da amore ematen duen taldea Bilbao Basket. Bestela kontu izan, joan kontrako partidua zeinek amaitu zuen, zeinek jokatu zituzten, zein jokalari jokatu zituzten minutu ia denak, ez da, Mumbru, Herbel, Raúl López bera, oso jende veteranoa, baina irazleak dira, eta oso lehiakorrak, oso, pentsa, nork esango zuen udan, azabetik kanpo egon zen une batez Bilbao Basket, nork esango zuen playoffetara sartuko zenik laugarren lekuan 3 jardunaldi faltan, eta argi oraindik, hola esan du bintzat, Zito Alonso. Playoffeketan argi Bilbao Basketekin. Bai, epatu zu eskarmentu handiko jokalariak ditu, hor tartean Dominion Bilbao Basketek eta garrantzi handiko partidatan beti azaltzen dira jokalari hauek. Eta ikusita nolako denboraldia betetzen ari den, ez da kasualitatea, horregatik handago hain ongi kokatuta zeilkapenean. Eta horregatik pentsatu behar da, eta baik horri izan, playoffetan ere, zerbait handi egiteko kapaz izango direla Dominion Bilbao Basketeko jokalariak. Raúl López, 10 segundu. Argiketa egingo diote. Raúl erdinantza.
Ona! Artista, magoa, bikekoa. Ederra, Ederra. Jokaldi aparta, Natxbarrekin gelditu da, desoreka nabarmena eta nola jokatu dion. Oso ona. Natxbarrek berak ere pentsatuko zuen. Nondikan etorri da. Utzartea, kantxan. Barcelona eta Bilbao Basket aurrez aurre. Barcelonak oraindik bigarren postua lortzearekin. Amets, egin nahi du, ze Unicajak denbora askoan lidertza izan du ligan, ezta? Baina Real Madrid dagoeneko kendu dio, eta Unicajak Barcelonaren kontra jokatuko du azken aurreko jardunaldian, eta miribilan Unicajak azken partidua. Barcelonak berriz, esan bezala, datorren astean Unicaja eta gero Andorra dauzka. Beraz, gaur irabazi eta Unicajari irabazi ezkero, Unicajak ere Bilbon irabazi beharko luke. Esate baterako, ez? Hori da Barcelonaren numeroak, hoiek dira. Gaur irabazi ezkero, beti ere. Eta Bilbao Basketek berriz, laugarrenari eutsi nahiko lioke. Gaur Juventutek irabazi egin dio Fuenlabradari. Gogoan izan, bukatu da partidua, eta Fuenlabradak 73, Juventutek 77. Zesan nahi du horrek, Fuenlabradak falta diren biak irabazi, eta Manresak eta GBCek hirura galdu egin beharko lituzkeela Fuenlabradak jarraitzeko. Endesa Ligan jarraitzeko kirol arloari dagokionez. 6 minutu faltan, 73 eta 72. Ez da sartu, errebotea ona Williamsek, atera egin beharko du. Jauzia daukan, Latavius Williamsek. Eta berriz ere, lasai jokatuz. Hala ere, 3 segundu, joan egin beharko da Kolom, ez da konturatu den. Bai ba. Nik uste dut ez dela konturatu. Bai, oain errebotea jasotoren 14 segundu izaten dira eta azkarregi pasatzen dira. Ez baldin zaude erne eta hor motentasunez jokatu du Domini Bilbao Basketek. Bai, nik uste ez dela konturatu, Gainera, gero pasea eman dionean, atzera Mumbruri, orduan begiratu dio erlojuari. Eta esan du nola, bueno, baina irudibenak dira noski. Plaiz eta Huertas. Orain Todorovic dago bostekoan. Ona, Plaizek egin diona. Todorovic beste atutan baino minutu gutxiago jokatzen. Bai, denba gehiagi egin du algian, ez? Bueno, azkeneko partidan Juventuten aurkan, ia partida guztia jokatu zuen eta justu xamar bukatu zuen. Hala ere oain dikan aukera izango du. Zapaldu egin diote, ez da? Orkatila edo hala irutu zait. Lehenengo Erbelek ez du asmatu eta gero bera jokaldia bukatzera joan da. Orain arte 21 minutu izan ditu Todorovic kantxan. Laportu Kolomek, Plaizi laportu dio. Pertsonala Huertasek. Bada biguna, Plaiz. Oso biguna da, hemen ere ikusi dugu, ez? Eskuartetikan lapurtu dio Kino Kolonek nahi bezala gaineaz baloia, ez? Pibot batek ezin du, ez? Hain bigun jokatu. Eta ez hori bakarrik, baloia jaisten badezu, eskuartean ezin duzu, ez? Hainbesteko biguntasunik izan. Eta horrik nahiko garbi, ez? Usten du Plaizen biguntasuna. Todorovic oraindik orkatilakin aprobak egiten ari da, bera, Hor kantxan dagoen artean eskuin orkatila da. Kolom! Ez dago jarraipenik, Raulen eskuetara iritsi da. Berak jaurti behar. Hau ere bai, Raul Lopezena. Amalo gara puntua, Kontuz, sekulako partidua egiten ari da eta bai Joventuten kontrakoa eta baita hau ere Raul Lopez. Nakbar eta Huertas. Bakarrik gelditu da. Ez du sartuko. Errebotea Kolomek. Bederatzikoa da diferentzia. Argi beraz. Bilbao Basket partiduan da berriro ere. Erbel. Todorovic zain. Mumbruri iritxe hor irukoa dauka. Ez da sartu, baina Xabi Pascual iruditu zai saltoka zegoela asarretuta, eta horren bestaldean bai. Ja! Hortxe, 3:40 faltan hortxe izan ziteken.
Bai, hor jokaldea proposa, ez Mumrurentzat askotan sartzen ditu, ez leku hortatikan, horregatikan Xabi Pascual urduri, baino gero alderantziz gertatu da, ez beste aldean bakarti xamar iritsi da Marcelino Huertas, eta orain arte zer gutxi eginda zegoen, baino hirukorrek agian erabaki egin du, ez markagailua. Abrines, hau ere hirukoa da, hau ez! Bai, Mumbruk kale hiruko ura, eta gero Huertasek sartu, 6 puntu dira hoiek. Hala ere, 3 minutu faltan, oraindik, ez du Amore Manai. Ona? Pase bikaina, Ez du sartu, hala ere. Kino Kolonek, hemendik entzun diogu azarre. Hankartetik pasadio, ez hor Mumbruri, Marcelino Huertasek. Orain Mumbruk hirukoa. Hau bai, sartu egin du. Bere buruarekin asarreztekoen esan du, bat kale egin diat, bestea, urrengoa sartuko diat. 2:45, falta da partidua bukatzeko eta Dominion Bilbao Basket ez dago, ez dago belaunikatzeko. Ez, nik uste dut, hausnarketa, barkatu ez, azterketa bikaina ari dela betetzen gaur, ez, ikusita ze aurkaria daukan aurrez aurre, playoffeko aurkaria, eta oso ondo ari da jokatzen etxetik kanpo. Espalda, vamos a defender. Marco, traga Danilo. ¿Cuántas faltas llevas? Danilo, you are defending the ball guard in his back, okay? If you hear nothing, keep defending back, okay? Remember, if he's going there, your responsibility is this kind of shots, but without ball, without ball. If he goes against Marco, go to box out, yes? When he stops, don't touch him, and go to him one side. Está mucho tiempo en el aire, Arriba. Bloqueo directo Matite. Coño, no te entendía. Ya está. Vamos. Sito Alonso, oraindik noski, hau azkenengo hirukoa izango da, ezta? Txak, eharki, oso ona dauka jaurtiketa hori. Mumbruk, lautik 3 sartu ditu gaur, Gogoan izan, lautik 3 sartu ditu, 6:75 kanpo kaldetik. Eta partidua 9 puntutan. Huertas, Oleson, defentsa ona, ezta? Bai. Ze, urratsak? Urratsak Olesonenak irteeran, eta, bueno, hemen uztartean entzun dugu, ez? Atzetikan, bizkarretikan defenditu hartzula Antiusicek, oso zuzen bete du bere lana, eta, bueno, ez da goikoa izaten, ez? Atzetikan defenditzea, Marcelino Huertasek nahi zuen zerbait antolatu, hori ez da gertatu, eta bigarren pase hortan Olesonen urratsak berreskuratu egin du, baloia Dominion Bilbao Basketek momentu interesgarri batean. 9 segundu jabetza honetan, barrura Todorovic, bai! Ona Marko Todorovic, 7 puntura berriro ere, Bitamabi, eta atzetik defendatuz. Andusic, Huertas atzetik defendatuz. Bai. Zitok eskatu bezala. Bakarkako jokaldia, ez. Errebotea Todorovicek. Begira, bi defentsa on, Zitok hartutako erabaki baten ondorioz. Bai. Eta noski jokaldariak gero kantxan behar bezala eginda gero. Ez da izaten ohikoa, eta gero beste taldekide guztiak gain gainean, ez? Aurkariaren gainean, ez da izaten mugimendua, eta antolatzaileak normalean buruz erabaki behar du, eta hori gertatu da azkeneko jokaldi hortan. Marko Todorovic, Mumbru. Pertsonala egin dio Horplaisek. 1:26, Josan. Bai, oaindik bizi dago partida, ez? Bazirudien hor hiruko horrekin Huertasek erabakita zeukala, ez? Baino azkeneko erasoaldietan ez dabil gustora Xabi Pascualen taldea, horregatikan utxartea eskatu du zerbait zuzentzeko, bai. Bai, ze Marcelinok normalean egiten ez dioten zerbait, egiten baldin badiote, une batez behintzat egokitu arte, pare bat jokaldi galdu ditu. Bai, nahikoa izan dira, ez? Dominion Bilbao Basketentzat hurbiltzeko eta aukerak izateko. Xabi Pascual. Ellos se nos meten en la espalda, habíamos hablado de esto. Justamente lo que no podemos hacer es precipitarnos. Y si lo hacemos es en los últimos segundos, ese 2x2.
pase lo que pase en ataque. Jugamos 32 con Brad aquí. Salida y bloqueo aquí para atacar el bloqueo. Watch out nice now, watch out nice. Naita izaten dira horiek, utxarte isiloiek, ez? Ez da zalantza izango bakarrik. Bueno, denetik izaten da momentu batzuetan, hemen ikusi dugu, ez? Nik uste dut zerbait gehiago nahi zuela adierazi Xabi Pascualek, ez? Bueno, egia da, atzetikan defenditu duela Marcelinho Huertasi, hitz egin da zeukatela, nola jokatu, bi eta biko jokoa jarraitzeko egiten, baino jokalariak jakingo dute, baino ez dute, bere lana bete eta horregatik ustartea zerbait zuzentzeko, baino bea ere nik uste dut ez dela oso argi bide. Bikoitza Kolonenak. Bai, nahaztu eginda, Kino Kolon. Hor. Bai, esku artean izan du, ez? Atzetikan ikutu dio Abrinese baloi hori. Pena galanta, bestela partiduan hurbiltzeko modua zeukan berriro Dominion Bilbao Basketek. Ea Oleson, Andiusic dauka atzetik. Oleson, baloia kanpora, Satoranski, 7 segundu, jabetza honetan Abrines. Tomicen laguntza, Abrinesen jartiketa barrura. Haze jartiketa doka jokalarian ere. Eta datua, 12garrena da, ezta? Hirukoa, baina 6 lehenengo laurdenean bakarrik. A ber, Kolonek, ia. Hau ez, ura edo airea, Mumbruk ikutu omen du. Lehen aipatu dio, Zito Alonso hori ustartean oso nekatuta nago. Horregatik Andiusicek egin du Marcelinhoren atzetikan defentsa hori. Bai, neri iruditu zait, eskatu diola, lan hori ez eman neri, ez da? Bai, hori da. Bitxikeri moduan, interesgarri izan da ustarte hori, horregatik Andiusic kantxaratu du eta beak egin du lana, ez Marcelinho Huertasen atzetikan. Baina hemen ikusi dugu, ez justu xamar iritsi dela azkeneko minutura Kino Kolon. Escuchadme bien. Ya veréis algún día. Entzuko dugu No es lo mismo 8 que 14, ¿vale? Entonces, vamos a hacer nuestra defensa individual normal, ¿vale? Sale, regular defense. Axel al 4, Marco al 5, Raúl al 1, Kino al 2, tú al 3. You ready here, ¿ok? Regular defense. Si meten, vamos a jugar reglas de poste bajo, pero mirad, cuando Axel esté aquí, vamos a hacer con el segundo esto, pero esto, y luego esto. Vamos, chicos, Da, jokaldiaz aparte datua, berak esan duena, 8 edo 14 galdu ez da gauza bera. Ala iruditu zaitala ulertu du bentsat, ez? Baina bai, azken momentu arte utzi, ze gogoan izango duzu Real Madrilen kontra esate bategoko beste partidua guztiz desberdina izan zen. Orduan behar bada Juventu gogoan zeukaten eta Madrid gainetik pasazitzaien, ez da? Zaplasteko eman ziren, gaur Barcelonaren kontrako partiduan, 3 puntura behin da berriro, hurbildu da. Dominion Bilbao Basket, naiz eta norgehiagoka kontrolpean izan duen Barsak denbora guztian zehar. Oso ondo Barcelona, ez du ondo bukatu Olesonek. Errebotea eta azkar jokatzeko aukera Mumbruk. 4 gizon ditu, itxaron egon beharko du. Raúl López. Herbel. Eta Todorovic. Kolon aurkitu du. Kolon bera sartuko da, ez du Todorovic egortik jaurti nahi. Kulomek irukoa, hau bai, hau sartu da, eta 74. puntua da Dominion Bilbao Basketentzat. 11 puntu eta 11 asistentzi, partida hontan Kino Kolonek. Hau ez, eta bukatu da norgehiagoka, Barcelonak irabazi egin dio Dominion Bilbao Basketi, Josan, hurbildu dira pareba bider, bai, Bilbotarrak baina nagusi izan da. Barça. Bai, baina hori ikuspuntutikan partida ona jokatu du Dominion Bilbao Basketek, ez? Duintasunez galdu du, talde lehiakorra dela erakutsi du, eta azkenean kaso egin diote, ez? Partida guztian bezala Zito Alonsori, ez da berdina, 14 puntu batik galtzea edo zazpitikan, ez? Zazpi punturen aldea izan da azken momentuan, sensazio onak, bestela, duda, zalantzak zapore gazigozoak izaten dira, eta nik uste playoffak prestatzen ari direla nahiko garbi.